Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, ni, Daniel, atsekabeturik nengoen, eta honela mintzatu zitzaidan jauna. Garai hartan, aingeruan buruzagia eta zure herriaren zeindariaren Mikael agertuko da. Larrialdi garaia izango da. Herriak izaten hasi zirenetik berdinik gabea. Baina aldi hartan, salbatuko da zure herria. Biziaren liburuan, beren izena idatzia duten guztiak, alegia. Iratzarri egingo da hilobietan lo dagoen asko. Batzuek betiko bizirako, beste batzuek betiko lotxarako. Jakintsuek hortziaren diztiratuko dute, eta bestei bide zuzenean ibiltzen irakatsiko dietenek, izarrek bezala betierean. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Gudariak buruhezur zeritzan lekura iritsi zirenean, han gurutzintzatu zuten Jesus, baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Gurutzetik zintzilik zeuden gaizkiletako bat Jesusi irainka ari zitzaion. Iez alaizba Mesias, salba ezak eure burua eta salbatu gu ere. Baina besteak haserre egin zion esanez, ez aldiok beldurri jainkoari, zigorra jasaten agola ere. Gurea legezkoa duk, gure eginengatik merezia baitiagu, baina honek ez dik inolako okerrik egin. Gero esan zuen, Jesus, oroi zaitez nitaz, zure erreinura iristean. Jesusek erantzun zion, benetan diozut, gaur nirekin izango zera paradisuan. Jaunak esana. Jesusek bere bizi osoan eta bere irakaspen guztietan garbi utzi nahi izan zigun jangoikoaren ezaugarririk nagusiena errukia dela. Jangoikoa nolakoa den, jangoikoak ze ezaugarri dituen, ez dezakegu modu zuzenean ulertu bere errukiari erreparatzen ez badiogu. Hoixe baita ezaugarririk nagusiena. Ez da bakarra, baino esan genezake bere ahal guztidun izatea, edo bere betieriko izatea, edo bere zuzen izatea, bere justizia ez genituzke behar bezala entendituko errukia alde batera utziko badinu. Horregatik ezinbestekoa dugu jangoikoaren erruki horri erreparatzea. Nolakoa den eta zenbaterainokoa den bere erruki hori. Hain zuzen ere, evangelioan Jesusek erakusteko, irakasteko, erabiltzen zuen metodo gogokoena parabolak izaten ziren. Bere paraboletan erakutsi ditu Jesusek jangoikoak nola bete
bakarrik Jaungoikoaren maitasuna uler dezagun baita ere, baina aldi berean horrekin Jesusek erakutsi nahi digu gure artean nola jokatzen saiatu beharra daukagun. Elkarrekiko Jaungoikoak maite gaituen bezala, Jaungoikoak barkatzen digun bezala, Jaungoikoa errokitsua eta ulerkorra den bezala, nahi du Jesusek saia gaitezela gure artean ere modu horretan jokatzen. Elkar maitatzen, elkar errespetatzen, elkar ulertzen eta elkarrekiko errokitsuak izaten. Jaungoikoak gure gana duen maitasun hori guretzako eredua baita gure bizitza osoan. Eta Jesusek izugarrizko garrantzia eman zion errealitate honi. Lehen esan dudan bezala, paraboletan, bere irakaspenetan, ikusten dugu gaurko evangeliotan azken momentu arte, horixe da Jesusek egin izan zuena, bere ondoan zegoen ere esatea, gaur bertan egongo zera nirekin paradisuan, eta erakutsi zigun gure bakoitzak izango dugun juizioa hortaz izango dela, maitasunaren inguruan, eta ez bakarra maitasuna esan genezake hitzez adierazten den maitasuna, baizik eta batez ere egiteen bidez agertzen dena. Gaurkoan, teneri azken amurra egitera hementxe elkartu gara. Eta gure hildakoen ere erregutzea baita ere maitasun ekintza bat dugu. Sufritzen ari direnei, bere gertukoei gure dolumina, gure maitasuna, gure gertutasuna agertzea ere, maitasun ekintza dugu baita ere. Horregatik, eta joan zaizkigunak pentsatu behar dugu ere, ez direla erabat suntsitzen, ez direla denetara, osotara desagertzen. Beren parte espirituala, griegoek alma, arima ditu zutena, hain zuzen ere Jaungoikoaren presentziara dijoa. Lehen aipatu dena Jaungoiko on eta errokitsu horren presentziara. Horregatik eskatzen diogu Jaungoiko onari tene gure senidearen alde. Berak hartu bezala goiko zeru hartan, izan bezala atsedena, senti bezala zoriona, eta handik egin bezala gurean. Amen.